Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, berreketak zenbaki osoekin egiten ditugunean aurkitzen dugun zalantza arrunta azalduko dugu. Zenbaki negatiboak ditugunean, batzutan gertatzen zaigu nahasten garela bi adierazpen hauekin. Alde batetik, minusa guzti hau parentesi tartean ber n, eta beste alde batetik minusa parentesirik gabe, eta bestetik berreketa a ber n. Bai? Orokorrean esan dezakegu, berretzailea negatiboa denean, bi adierazpen hauen emaitza berdin izango dela. Baina berretzailea bikoitia denean, barkatu, he dicho negatiboa, ¿verdad? Vale. Empiezo otra vez. Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, berreketak zenbaki osoekin egiten ditugunean agertzen zaigun zalantza arrunt bat ikusiko dugu. Askotan, zenbaki negatiboak agertzen direnean nahasten gara eta bi adierazpen hauek berdintzen ditugu. Baina, bi adierazpen hauen emaitza ezberdin izango da, segun eta berretzailea bakoitia den edo bikoitia, bai? Adibideetan ikusiko dugun bezala. Lehenengo adierazpenean, ikur negatiboa parentesi tartean dago, beraz, berretzaileak ikurran be eragina dauka, eta bigarren adierazpen honetan ez dago parentesirik, beraz, berretzaileak zenbakirengan besterik ez du eraginik, bai? Ikus dezagun lau adibide hauekin. Lehenengo kasua, ikurra parentesi barruan, bai? Berrekizunaren parte bat da, eta berretzailea bakoitia da. Berreketa honek berreketa hau zer da minus bi bider minus bi bider minus bi, bai? Minus bider minus plus, plus bider minus minus, bi bider bi dau, bider bi zortzi. Bigarren kasu honetan, adierazpen honen modukoa izango litzateke, minusa mantendu behar dugu, bai? Ez dagoelako parentesi tartean, eta biderkatu behar duguna, berrekizuna, bi hau da, bai? Beraz, bi, bider bi, bider bi. Ikurra mantendu, biderketa hau egin, bi bider bi dau, dau bider bi, zortzi. Ikusten duzuenez, emaitza berdina da. Zer gertatzen da, berretzailea bikoitia denean. Kasu honetan, minus hirua, laua ediz biderkatu behar dugu. Minus bider minus plus, plus bider minus minus, minus bider minus plus. Bai? Hiru bider hiru, bederatzi, bider hiru, hogeta zazpi, bider hiru, laurogeta bat. Bigarren kasua, ikurra, parentesirik gabe, beraz ikurra ez da berrekizunaren parte, bai? Kasu honetan, beraz ikurra mantendu behar dugu, eta biderkatzen duguna, zenbakia besterik ez da, hiru bider hiru, bider hiru, bider hiru. Zeran gedituko litzateke hau? Minus, bai? Parentesitik kanpo, 80 bat. Ikusten duzuenez, berretzailea bikoitia denean, emaitza ez da berdina. Beraz, ezin dugu bi adierazpen hauek berdinak direla esan. Eta gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubean jarraitu jakindun.